Eskerrik asko danoi, eskerrik asko Mar, Gorka, denoi etorri zaten guztiei. Zorionak ebai, lehenik eta behin, hemen bildu gehan hoi, herri guztiei. Handoin nik gukertu dakagu ezagutzea, baina beste herri guztiei ere zoriondu nahi dizuet egindako lanagatikan eta gurekin batera parte hartu dezutelako prozesu honetan, ez da. Baita ere, alkatearen izenean, Jorge Seguradon izenean, alkateak barkamena eskatzen du, ze ezin izan dulako gaur etorri, COVID-an gatikan, ez? Eta, barkamenak. Egia zen ilusio handia egiten digu, zigilu hau, bigarren aldiz, bigarrenez jasotzeak. Ia 4 urte igaro dira, lehen aitzatezpena egin zenetik, eta ordutik ona, Urnetako udalean legegintzaldi aldaketa bat izan dugu, langile eta politikarien artean ere aldaketak egon dira, eta nola ez, zer esanik ez, pandemiak eragin zuzena izan duela udalaren egunerokoan. Aurrekontu partidak etengabe berrikusten, alde batetik gastuak handiak, bestetik inbertsioak, blokeatu beharra, zegoela, eta azken batean, ziurgabetasun handiko egoera bat bizi izan degula. Konfinamenduak, bajak, etengabe berrandolatzea, osatzea, berriro ere hastea, formakuntzak, eta horrela, hainbat hilabetez. Testiburu honetan, pentsatzen genuen, pixkat, akaso, deskuidatu egin gitezkela, eta 2018an, hain ondo egin genituenak, akaso, galdu egin genituela. Hala ere, oso argi genuen, edizionetan ere, berriro parte hartu nahi genuela, eta gure lan egiteko moduak kalitate honekoak izaten jarraitzen dute zuten ikusi eta neurtu. Eta tira horrela izan da, zigilu honek baieztatzen du, urnietan, zerbait barneratuta ditugula lan egiteko modu batzuk, bikaintasun maileko praktikak, gobernantzan eta kalitate demokratikoan, beste herri eta hiri askoz handiagoen antzekoak. Eta hori, txikiak izateak, arroago sentiarazten gaitu ere, ez, pixka bat. Ezaerak dioen bezala, nahi dozin dres, etengabeko hobekuntzaren bidetik jarraituko dugu, ohitura hauek ez galtzen ahaleginduz, eta Urnetako herritarrek beren zerbitzua dagoen udalik onena izan dezaten. Mila esker.